eskatu. Eta nire ustez hori denon esku dago. Batez ere, monastegia garbituko duzula esaten badiozu. Bai, zerbait egin behar nuen. Zerbait egin behar nuen. Orduan, lehenengo gauza izan zen, lehenengo goz izan zen, eroskira joan. Eroskira joan nintzen, eta eroskin, bueno, hau da propaganda, eh? Ez dute ordaintzen. Zerpezateko dute hemen, ja, zizera, esponza. Eroskin, kaja eskatu nituen, kaja asko eskatu nuen, kaja hutsak. Eta orduan, hasi nintzen, triste, baina hasi nintzen erretiratzen, nire erretirada, atzerakoa. Eta erabaki nuen gela ura, liburu guzti haiek, ustutzea. Eta orduan, hasi nintzen txinuekin eta japoniarrekin. Wuwei eta weistak, zen, gero hasi nintzen, ba, Oteizaren aurrekarien liburuekin, eta Oteizaren aurrekariei buruzko liburu, ez eta zidu dela, ensaioa. Eta gero hasi nintzen, Oteizaren garaikiden liburuekin, eta jai buruzko liburu, ez eta dela, ensaioekin. Kajatan. Eta azkenean, Oteizari berari egokitu zitzaion txanda, eta berari buruzko liburu, ez eta dela, ensaioak. Oteizaren liburuak, dena, sartu nuen kajatan, eta simbolikoki euro batean, saldu nizkion, liburu zarren denda batean. Bai, triste nengoen, gela nengoen. Aurrera egitea erabaki nuen. Hutsaren teoria, inkonsienteki bai, baina konsienteki, Orduan, gertatu zen gauza bat, harrigarria. Deskubritu nuen nire gela. Nire gela, espazio eder bat zen. Espazio huts handi bat zen. Huts harin. Eragin garri, eragin kor, eragin... Ez nuen bai ikusi alako batean, lehi ondan, frontoitxo bat, bi pareta, angulo bat, buah, pinponeko pilota bat hartu nuen, pa, umetan bezala zinintzen jolasean. Eta han zen, tartetxo bat, eta tartetxo dei egiten zidan, zatoz, ikusiko duzu hemen, ze ondo bilduko zaitudan, eta joan nintzen, eta jarren nintzen han, tartetxo hartan, eta gure zaharria zen, babestua sentitzen nintzen. Eta horma zabal, gora, harin haiek, txuri-txuriak, utx-utxak, buara. Eta kontua ez da gela barrua hola zegoela, baizik eta bat batean sentitu nintzen, nire barrua ere utxik zegoela, nire barrua ere harindu egin zela, eta nire barrua ere utx. Harin, handi, eragin garri, eragin kor, bat zela. Araberriz. Bat, xok. Jabetu nintzen, ulertzen nuela hutsaren teoria. Ez bakarrik konsiente, inkonsienteki, baizik eta konsienteki bizitzen ari nintzen, utxori bizitzen ari nintzen, bizi ninduen, hartu egiten ninduen. Oh, pozik jarri nintzen, ez nuen hilea moztu behar eta Santiagora joan behar. Oh, ez nuen monastegi batean jabe liure bat eskatu behar. Ez nuen 8.000 bat egin behar eta hala parapentean gero, gailurra aprobetxetxeko. Nire gelan gratzea neukan, nire utxean gratzea neukan, han zegoen dena, utxutxik, ez? Han, horman, zegoen labesomorro, a ver, zar?
Aldo, Zar, Bertz, eta Zantar. Hori da, antxe zegoen. Eta bazirudien, bera ere, arindua zegoela barruz. Gela ustu nuenean, harin hori sentitzen zuela, barrutik ere ustu bat izan zuela. Zeren burua, nire gana bihurtu, eta hankatxoa altxatu ziren, agur moduan. Zer egin behar nuen? Tentazio izan nuen. Tentazio izan nuen, zapat hartu eta nire obra bukatzeko. Bai, bai, labezo morroa. Nola egingo nuen hori? Nola? Bihoz gabea izan hori intzen. Berari esker, ulertu nuen utxaren teoria, kontiantekin. Berari esker, komprenitu nuen. Berari esker, geratu al nintzen nire etxea, nire gelan. Ez. Unkituta, hankatxo altxatu zidanean, unkituta, nire barru barrutik, atera ez, askatu, aska egin zitzaidan. Eta esan nion, eskarrik asko. Labe, Zumarro. Etortzen baiz.